kulturala. Kaixo eta ongietorriak Marruma Kulturalen podcast berri batetara. Ongietorriak euskal kulturaren bestondorik goxoena uzten duen podcastera. Normalean musikari bat gonbidatzen dugu ona eta elkarrizketa bat egiten diegu beraieko be ezagutzeko. Gaur talde oso bat ekarri dugu ona. Eta, bueno, uste gaina lehenengo arabarrak direla gure mikrofonoetatik pasatzen direnak. Beraz, badakizue nola den gure saioa, guri musikaz astea gustatzen zaigu. Beraz, mesedez, txalo bero bat, gaur gurean, Ertzetik. Bueno, esan bezala, arabarra gara, eta bertsoa gustatzen zaigu, bertsoa maite dugu, baina musika maite dugu, eta gustoko dugu denetik egitea, eta bereziki gustatzen zaiguna da ondo pasatzea, oztopori gabe, mugari gabe, eta esperimentazioa bide lagun izanik, ez da? Hori da, eta aurrez esan bezala, Ertzetik gatoz Euskal Herriko mapen Ertzetik, baina horrez gain, hainbat arrazoirengatik Ertzak erdigunera ekartzeko asmotan gatoz, musikaren bidez, bertsoen bidez, hitzen bidez, gure ahotsak, guztion ahotsak, eta isilpean urteetan egon diren emakume, edo, gorputu guzti horien. Edo arabar, edo dena delakoen ahotsak. Mentalitate periferikoa daukagula esan dezakegu. Eta hori guztia azaltzen saiatzen gara, presatutako bertsuetan eta improvisatutako bertsuetan. Gaurko emanaldian presatutako sorta batzuk kontatuko ditugu, eta gero esan bezala jolasingo dugu zuekin. Eta espero dugu gozatzea. Eta hasteko ertzeko saltzak edo pixka base saltzatan gabiltzan zuek ulertu dezazuen sorta bat, bertso sorta bat kantatuko dizuegu. Sorta hau agian aire bazuek jakiteko doinu berri bat da, ibilaldi festarako sortua, eta guk askotan egiten duguna da, gustatzen daizkigun doinu horiek hartu, eta guk nahi ditugun edo nahiko genituzken hitz eta gogo eta horietara bilakatu edo ekarri. Herria
Bueno, ertzetik taldea, ongi etorri. Esker. Zemuz, Ondo, posik. bidai Posik ateratzen gara, gure kobazulo, gure etxe, gure plazetatik ere, beste bazterretan. Itxaso ikusi. Itxaso ikusi. uste, hasieran esan duana, uste zeatela lehenengo arabarrak hemen jotze dezuena, ez aitezen azkenak izan, lanean jarraituko dugu. Bai, orde, barne lana egiteko. Bai, guk ere bai, araban musikari eta sortzaile asko, bai daude, eta beti danik egon dira, baina egia da, agian, sortzaileon zirkuitoa araban egiten dugula batik bat, eta kosta egiten zaigula arabatik, iparraldera joatea, edo Nafarroara, edo Gipuzkoara, edo... Experimentatzeko leku polita da. Bai, ez dekien, askotan esaten da, iparra eta egoaren arteko muga bat dagoela bai kulturan, baiz nekin arabarekiko ere bai. Etxe garaten dagoela, etxe garaten dagoela, bai, badago muga bai. Bueno, kontatu diguzue, zer da ertzetik? Nola sortu zen eta hori dena? Bueno, sortu zen, ibilbide, bizitzan zehar, sormenak guretzako nik uste dut ez daukala mugarik edo konpartimentu estankorik, eta orduan askotan tokatu zaigu, koinziditzea gauza ezberdinetan, sormenarekin lotutako momentu ezberdinetan. Eta bada maitasunean bezala, pertsona batzukin sortze zaizu txispa, eta sortze zaizu gogoa zerbait egiteko. Baina adibidez, bertso saiotan, Mikele, ez du pintatzen asko, egia esan. Musika jotzen? Musika jotzen ez bada. Hori da. Orduan, guri ere, haiekin ere, bertsolari batek ze pintatzen du, musika klasiko kontzertu batean, gutxi. Ez bada, bertxotan, aurkezteko musikariak, ez da. Eta, bidean jungara, jolaserako proposamenak sortzen, eta azkenean esan genuen ez dugu egiten zerbait elkarrekin. Gustatzen zaizkigun gauza guzti horiek elkartuta, ez? Gustatzen zaigu kantatzea, gustatzen zaigu sortzea, gustatzen zaigu musika, gustatzen zaigu hitzak, pentsaera ezberdina ditugu hainbat gauzei buruz, batzen gaitu trotxo xamarrak izateak edo, nola baita esateko, edo, pentsamenduan ardi beltzak izateak edo. Bai, edo koloretakoak, ez? Batzutan beltzak, beste batzutan, euskalo. Eta nik bai nabarmenduko nuke, gure historioa ere bada, nik uste dut saltzak batu gaituela batez ere, baina polita dela, belaunaldi ezberdinak, herri ezberdinak, eta ziurrenik, sormenaren munduan oso ibilbide eta esperientzia ezberdinak izan ditugula koitzak ez, miren txalapartatik dator, intzirak gitarrarekin eta musikarekin ere harreman handia izan du, Mikelek ere bai musikari eta hainbat aldetan jotzaz gain, beste disiplina batutan ere ibil izan da, zirko manaldiekin, eta dar, orduan, kuriosa eta polita bezain bitzia da, hainbat osagai eta hainbat saltza batzen direnean zerratera daiteken, eta guk ere ez dakigu, ze improvisatzen dugu, beraiek jartzen gaituztegu kinkan, bertzotan egiten dugulako improvisatzen, naiz eta tarteka, oraingo sorta hu bezala, bertso jarri batzuk ere abestu, baina guk ere ez dakiten ez beraiek zer abestuko dugun, ez dakite ere ez noiz bukatuko dugun, ez nola. Orduan da etengabe sortu eta eraikitzen den historia polita. Bai, musikari bezala oso importante da, ze gu ere improvisatzen ari gara. Gu baitugu hiru lagun oinarri simple eta gero horren gainean kontakturik ez badago, hau ez dateatzen. Orduan musikari bezala ere, erronka bat. Egia da gaur behartu zaituztegula pixkat bi filatan edo jartzea, ze normalean jartzen zeate semizirkulo batean. Bai, kontaktu bizuala oso importante. Intzira ez dut ikusiko. Beraiek ere musikari, aipatu nahi nu musikariek ere taldera proposamenak ekartzi dituztela, eta doinu proposamenak, asko gustatu zei Galizian egon naiz, eta asko gustatu zei ez dakize doinu, eta hau ezin da bertxotan egin, eta gu, venga, a ver, tal. Saiatuko gara. Egia aukezuela talde konstrukziotik edo pixkat ezberdina den formakuntza bat, edo bai musika, gitarra bat, igual dala oikoena, talde baten ikusten deguna, baina biolina, eta txalaparta, eta kaja flamenkoa, hor behian prestatuta daukatena gerarako, ez da oikoena. Eta gainean, abeslariak, bertsolariak izatea ere, arraroa da. Orduan, somatu duanez, dato pixkat laguntasunetik talde honen sorrera, pixkat denen artean zerbait sortu nahi zen duten, eta bira, ni hau aportatu dezaket, eta... Bai, horrez. Asunta urteak dara gula lankidetzan, bertso elkartarekin lanean musikariak, sintoniak prestatzeko, den gauza egiteko, baina, eritzea puntu bat ere heldutasun batetik, ez? Erabaki duguna, zerbait elkarrekin proiektu baku nahi dugulako egingo dugu, eta experimentatzen, baina ezagutza batetik.
aurrera. Eta experimentatzen baina ofizialki, ez? Hoi da, Ez ekarpen bat egiteko, ez dakit bat, txapelketari sintonia bat egiten. Marroi bat eman digutela. Marroi batean egin berzulako txalapartarekin Bai, bertzutan. disfrutatzeko, bai. Ba, ez, egin dugu fundamentuz. Bai. Vale, pixka da, bakoitzaren aurkezpena entzutea gustatuko litzaiake jakiteko bakoitzak zer aportatzen dion taldeari. Nola aurkeztuko zinatekete bakoitza? Bueno, bania intzira naiz, eta ustot azken etortzen taldera, ez nabasieratik, baina netako kriston postasuna izan zen, esan zestenia, nahi duzu gurekin jo, netako kriston alaitasuna. Hasi nintzen bertzoekin, altxakopletan, sala musikatuak, eta nahi zeben jotzia hor. Marroi bat, ez? Eta marroitik... Edo igual al revés, ez, oian etxartu esan dut. Egon nintzen, zuen ikasturte bukaerako festa baten. Ai, ez egin. Hori da, etxartu esan dut. Aterasun gitarra afari batean, eta hurrengo egunean ezin lorik egin dit, eta Mikele deitzen dit. Oia, intzirak son nosta, eta izuta. Bai, nik berdina pentsatu dut. Deituko diot, ez da? Hori da. Eta gero ditu ninduen izaten, izar, eskeo. Eskeo, ezagutu dut, eta ondo irutaizu, eske pentsatu, venga, bai. Eta niretako kriston plazerra, ondo pasatzeko tarte bat, eta euskaran inguruan egoteko tarte bat, eta gaur egun gertatzen diren gauzei buruz hitz egiteko tarte bat. Dana batera. Bai, gero sartuko gara letretan eta zenbat esan nahi dauz. Bueno, abestu dezuen abestiak, dauzka meloi pila bat irekiak, ni naukara apuntatua bigarren abesti bezala, eta sartu dezuen lehenengo bezala, bira, abisatutanen bilera. Zea, lista aldatu dugu. Eta batean... Improvisatzaia gara. Zea, aktualizatuta neukanean lista, pum, lehenengoa. Baina, bueno, jarraitu izagun aurkezpen egin eta gero sartuko gara letretan. Vale, ni Mikel naiz, agura ingoa, eta, bueno, badara matibilbide musikal bat, 10 urten dituenetik. Orain 40 ditut, hainbat taldetan, ez? Rock taldeak, talde klasikoak, eta orain experimentatzen, ertzetikekin, zirko munduan trapezista batekin musika jartzen da, bueno, bide berriak irekitzen. Dago, bai. Vale. Pues ni mire niñake naiz, altzazutik, jaio naiz, baina araian bizi naiz, eta ni txalapartaren mundo orain dela 30 urte, jotzen du txalaparta. Erturatu mikroa, beldurri. Bai, barkatu. Eta orain, azten da orain dela 3 urte kajoiarekin. Eta, depende ze tema eta ze inspirazioa, honekin o honekin. Gero sartuko, baina nahi kaja pila gustatzen zaitu. Guri ere. Gure bai. Venga, eta bertsolariak. Txalapartari, txalapartari, bakarlari. Dena pareja egin behar da bizitza honetan, Ni bakarri jotzen du, bakarri. Single txalaparta. Bai. Bai, ba. Ta ni izarre mendu gurenkoz gaia naiz, aiar atletik nator, laudiotik, eta bertzotan ibiltzen naiz, eta horrez gain, hainbat musika taldetan ere parte hartu izan dut, denetarik, segun zezaltza, batzutan, bertzo jopa, bertzo saio musikatuak, bertzo saio normalak, egunaren arabera, jateko bezala, zezaltza, edo beste, baina beti gozamenetik eta plazeretik. Laguna gara beti da nik, eta, ni ere bertsolaria naiz, oiane naiz, momentu honetan Arbaizan bizi naiz, Arabako Lautadan, eta urte pilo bat daramatzat inguru hortan, orduan Miren eta Mikelekin harremana estua izan dut, eta beti bertxotan egite asko gustatzen zait, baino zerbait falta zait hor holtzan, ez? Eta asko gustatzen zait mugitzea, jolastea, ez geldik egoten, eta orduan musika ere asko gustatzen zait, eta talde honek eman dit aukera, nahiz eta gaurre gitarra bakarrarekin gatozen, gitarrarekin batera improvisatzeko, eta jolas egiteko, edo ikasteko, edo experimentatzeko ere bai, eta hor da, talde honen xarmaren iretzat hori da, danok ikasten dugula zerbait. Ikusi ditut zuen bideo batzuk, eta hor ikusten zaitut gitarrak bereziki, ja zai egiten behin bazait gitarra jotzen ikustea, edo ikastea, eta batez ere improvisazioa bi gauza batera, apagai vamonos. Baina, simplea bada ondo. Ala ere, urrengo abestira pasa nahi nuen, baina dauketan apuntatu hemen santxa guztiak, dala orain jode zuena, beraz, zuek esan zer datorren. Bai, orain improvisazio bat egiteko asmoa geneukan,
Baina zu bazenukan gai bat, ezta? Bai, baina neukan hirugarren abestirako, baina bueno. Hirugarren abestia baina Hau prestatu. da, hirugarren hau da, zure hirugarren hau da, Bai. Eta lehenengoa, Eta lehenengoa jo dugu. Lehenengoa egin dugu zukitzekin aurretik, bestientako. Bai, podcasta baino le jendea segon da zer bejo batzen. jendea beratzeko. Bai. Bueno, vale, esan dizuet, horri batzuk utzi ditut hor gaia jartzeko, zuek berotu, baten bat ikusi dut ja jarrita. Bueno, bai, gero grazia hitz magikoa aipatu duten, neriola... Ba, nire improvisazioa gero orako utziko dugu. Ostra, ona da orduan, galdera, vale. Zakit. Nola, lehenengo aldia dan gaia jartzen dituana, ba, zuek esan, itxasoaren ilunak eta argiak. Oh, bitxo. Gainean, hain itxasotik hain urrun datozen talde batentzako. Eta hain urbil dakagula ontxe. Hain urbil. Etxe garatetik bera hor dago araba, da itxasoa guretzat handiegia da. Lairarairara, portua eta lapa azegalbaean, itxasoa da iuna argia barea. Trailarairarai, itxasoa da zabal haundita oparo, gaur zurriolan gutxienez kabreatuta dago. Lairarairara, eta Donostiraino heldu gara lasai, ukitzasorik ez dugu baina rezaka bai. Trailarairarai, resaka edukitzeko badugu aukera, momentuz gatoz gatza pixkat ematera. Lairarairara, eta horrezegatik dakargu indarra, zuek zarete olatuta gu aparra. Trailarairarai, beraz hemen gabiltzan kaioen antzera, hau animatu daku surfeatzera. Lairarairara, eta Irun hain gertu dago hartu aintzat, itxasoa baita uilun mirranteentzat. Trailarairarai, itxasoa beti ez dago ederrez betean, izan daiteke batzuentzako kolpean. Lairarairara, baina marea ikusiz batzutan hobe da, horregatik plazera ere mugagabe da. Trailarairarai, batzuek badituzte gerrian
esatz hauek hain dira laburrak, uste dut izar garela guk bide lapurrak. Lairarairara, bide lapurrak oteienago seguru, agian kontrabandistaz gehiago dugu. Lairarairarai, Benitoren doinua aurrerantza doa, zer da ertzetik bada hori kontrabandoa. Lairarairara. Ez da izan hain poetikoa, berak espero zuen sakonago, eta... Baina musikariek erabaki dute bukatzea, eta ia ez da, hori gertatzen da gurean. Hori da, improvisatzea, moldatzen jakitea eta gozatzea. Gu ere atsegin ditugu Donostiako piratak. Osatu dugu, hori da. Ja, etxeko lanak etorri egina zentuzten. Hainbeste. Bueno, lehenik eta behin, barkatu ahotsa gertatzen dena, improvisazioa. Nire bai, ez da ahots sexia jarri nahi duala, baizik eta gaur natora foniko. Bueno, sorkuntzen prozesuen inguruan jakin nahi nuke, zeren ezakit, improvisatzeko garaian, edo abesti bat sortzeko garaian antzeko lana daukazuen, edo nola sortzen dituzuen zuen gauza? Bueno, gu gara bezperakoak, ez da? Azken orduko. Azken ordukoak. Bereziki letrak egitea aldetik, ez? Bueno, gertatzen zaigu, igual, okazio berezi baterako edo gai berezi baterako kontzertua egotea, eta orduan, lantzen dugu. Lantzen dugu gai bat, eta aukeratzen dugu doinu bat. Baina, bueno, bestetik WhatsApp talde bat daukagu, eta adibidez, gure txalapartariak bialtzen du kantu bat asko gustatu zaiona. Esate bateako, gaiega hiena, ez da? Tan xugeiraz, gero kantatuko dugun hori Mirenek bota zigun, hau asko gustatzen zaitegun ez Galizian, gero Eurovisiorat juntziren. Oie, gero, ordena, zirkustantzien ordena hori izan zen. Lehenengo Mireni gustatu zitzaizkion, da gero mundu guztiari. Eta bota zigun kantua, eta adibidez Izarrek egin zuen moldaketa bat, ez? Eta gero beste batzutan ere, garaiaren arabera, bertsio ezagunak gustatzen baldin bazaizkigu, animatu izan gara, horretan doinu horietan improvisatzera, ez? Horre... Azarko geta bosteko sastraka, portugaleteko... Bai, hori... Neska gazteek atera zuten kantuarekin, ibili izan gara plazetan, bizardunak enbeste doinu batzutan ere, gustatzen zaigu asko, desiratik eta momentuen bakoitzaren plazeretik proposatzea, partekatzea, eta... Pizka folkera, jotzen dute, gehiago gure doinuek, ez? Azkenean ja... Flamenkora edo countryra, edo guzkuntza gero, beste estilo batzuk ere. Baina alaia eta bizia, hori bai, hasiera batean, Benit Mikelagoa gehiagi jotzen genuen, gero joan gara gehiago, azeleratzen, eta beste ritmo bat ematen, eta, bagari gara gure estiloa sortzen. Bereziki gustatzen zaigunean zerbait, horri eusten diogu. Eta hori, improvisatzeko doinuak, hori, jolas egiten duguen saiotan, ea zeinek funtzionatzen duen, hau da, azken aldian proposatuta, nik uste dut, goizian goiz jaikirik aintzirak proposatu zuen, eta, probatzen ari gara horrekin, eta sortena gehiago izaten da, gai bat prestatu nahi dut, pizkate igual beramaten duzu pentsatuta doinua ere bai, eta... Bai, edo batzutan plazak berak ere irekitzen digu bidea, ez? Trebinun arako ere bertso sorta bat egin genuen, edo Gasteizen gaztetzarako mendiak askeren jaialdi baterako ere beste sorta bat, Mairulegorretan, segun non kokatzen gaituen plazak, saiatzen gara guk ere, halako ekarpen bat egiten artistikoki. Eta letraldetik eta asko jotzen dugu, Arabako euskalduntasunaren eraikuntza kontatzen dugu askotan letretan ere, ez da? Nola arabarrak eta euskalduna garen, ez den hain gauza arraroa, eta nola hori azkeneko 40 urtetan gertatu den gauza baden, eta badaukan bere balioa, eta hori saiatzen gara kontatzen. Vale, aurreko gai batzuk hartu nahi nituzke, normalean musikatik sortzen duzu lehenengo. Musika baten gainean jartzen dituzue letrak, edo letra baten inguruan, edo bertso baten inguruan musika zentzeratu. Lehenengo musika. Musikatik
improvisazioa. Bale, zer izan zen lehenago, improvisazioa edo bertsolaritza. Hau esan nahi dut, improvisatzeko gogoagatik sartu zineten bertso munduan, edo bertso mundutik zentontzenako hasten zaizue gustatzen horrelako improvisatzeko behar hori. Ni beti izan naiz alperra idazteko. Hori baldin bada erantzun egokia, eta neukan irakasle bat, esatezuna hori. Ona da idazteko, baino pixkat alperra. Eta bertso eskolara eraman dinduela, 12 urtekin. Gero beste gauzatarako naiz alperra, baino, eta zure ez. Baino gauzakola gehiagi prestatzea, gehiagi elaboratzea, ikuste duzu, gidoi bat egin dugut atzo, zuri bidali, eta jankas gora jarri dugu. Hore agerturatu eta lehenengo gauza esan diazuna. Bueno, abesti batzuk aldatu ditugu, eta behin hasi eta, baina abesten da dena, da pigarren. Hori da, mentalidade ex dela ez da gurea. Nien nahi zona improvisatzen, esan dizu. Pues bueno, ánimo. Bueno, bertso klaseak ematen dituzula esan dezu. Nola hasi zinen bertso mundutik bertso klaseak irakatsi nahi eta horrela. Gero sartuko gara musikariekin, Bueno, 12 urte nituenean edo hori, alperra nintzelako bertso eskolara eraman ninduten eta Gasteizko bertso eskolan existitzen zen, haien izitze egiten 80. hamarkadaz. Eta baina danak ziren nire ikuspuntutik zaharrak, edo, ez? Jende heldua, edo, eta ez zitzaidan oso erakargarria egiten. Gero, oso klasikoa zen, horrelako zerbait. Zaharrak ziren, ez dakit. Eta zegoen adineko jenderik. Eta gero ukinuen erabearo oso labur, intenso eta punki bat, eta ardun urte bete zedutzi nuen, eta pasasitzaidanean apur bat, 15 urtekin esan nuen, erakutsi bardien, baino gazteagoa direnei, eta gero garai hortan Iturriaga, eta Lortza, eta Hasiberria ziren, eta beste zerbait somatzen zen inguruan, eta hor ja sortu zitzaidan beste batzuei irakasteko eta karrora sartzeko gogoa, provokatzeko gogoa. 15 urtekin? 15-16 urtekin bai, irakasten hasi nintzen. Eta bueno, hor jarraitzen dut, Arabako herri txikietan, asko maite dut Araba besteak beste horregatik, ezagutu dalako bazterrik bazter, ertzetik ertzera, Errioxan eman dut klase, Mendialdean eman dut klase, Lagudion eman dut klase, Izarri bai, eta bueno, bazter guztietatik ibili naiz. Arabarrak de pata negra. Bai. De patata negra. Eta Izarre kontatu barko du bere. Improvisatzen hola dira. Ja, nire historiaren polita da, oianaren antzekoa da. Nik bertotan hasi nintzen, idatzi ez naukalako gogorik ere, alperra nintzen klasean hitz egiten egoten zena, idazten arbelekoa kopiatzen beharrean, eta nik 16 urte arte gorroto maiuskula hasta negritan nituen bertsoak. Gurasoak bertsozaleak eta euskaltzaleak izan dira betianik, taramaten gituzen, eta aspertzen ninduten pila bat, plazan zeuden, gizon, zahar eta goten nintzen poto bat noiz egingo zuten, baina, klaro, ez zuten egiten potorik. Unak ziren. Orduan, garoz egiten zian, mainukortak, eta ez niolako ulertzen nik uste dut. Eta, testu inguru hortan, oso kantuzalak izan gara etzean beti, eta kotxean gogoratzut, nire kasuan, aizpa hasi zen, bertso eskolaren batean zurekin, edo Saripaiarekin, eta askotan kantatu dugu autoan, euskal kantaketa, eta hasi nintzen improvisatzen baneran, eta ondo eta erraz, eta iratik edan zian, zu izar bertso eskolara, etorri barzara, eta zuzenan hasi nintzen kantatzen, eta ia eskolartekoan, eta Oianerekin eta Binazperrarekin etortzen ziren gaztetxera, gurekin egotera, eta holase sartu nintzen, bertsolaritzaren saltza eta zurrumillo hauetan. Estimarratuko nuke igual gure gurasoek, eta zure amak, zima kantatu diguten txikitan, nola dakigun kanzionero herrik abesti guztiak eta ze almazen edo bete diguten, eta justo gainera izan direla, sortzaileak, ikastolen sortzaileak, gure gurasoak nahiko jende aktiboa izan dira zentzu horretan. Importantea da ikusta Araban euskal gintzan nondik eman den, ez? Bai hizkuntzatik, bai bertso eskoletatik, oianea Arabat guztiontza da, herri joan dena, txiki-txikia ginenetik guztio, eman diogu bertsolaritza oiane. Ez, orduan euskal gintza inguruan kokatu bat guzti hau, ez? Eta, bueno, azkan dira bidez berdinak, ez? Helburu berdineako, ez? Euskal gintzeko eta Araba ere, bai. Elkarrizketa hau prestatzen gaudenean deitu nion eta galdetu nion ezakite zer Arabako euskalgintzaren inguruan eta esan zian, Kristo meloia ireki dezu hor. Meloi puskada hori bai.
Lero, pixkat, urrengo abestira pasako gera, tan sugeira saipatu dituzu eta ez dakit orain datorren... Bai? Bai, bien. Oso, ondo. Bueno, beraik euskaldunak ez dira. Eta Eurovisioan ikusi nahiko genituzke egia da. Bertara, hirugarren geratu ziren, horako zer? Hirugarrena. Bai, baina pena bat zeren hor atzean bazegoen Espainiatik kako txartean, espainolez abesten ez zuten batzuk iristeko nahia edo gure beste herriek gogoz ikusten genuen hori. Baina, bueno. Kiston energia eszenario gainean ere bai, Bai. Baina, bueno, jartzun ere izan zuen, beraz. Eurovisionera ez, baina nik uste dut asko zabaldu zela eta hori ere, zarrotzeko da eskertzeko dela. Konta iguzu, ze abesti aukeratu zuen, beraien gainean zuen bertsio partikularra abesteko. Ba, Eurovisionera eraman zebena. Zein naha, miren, hau da zure preferitua. Hau ez dugunean gidoian jartzen du horpegi horrela. Mirenek. Bai. Ez badugu jartzen gidoian? Ailara, Temazo bat. Bi, hiru, lau. Emakume asterizko bati hitzatziak, aize hartzera doaz begiko zapiak, gorputza bizitzetan itzi ebakiak, gureak dira gorputza erabakiak. Lotuta nahi gaituzte eta larru biztan, erresistentzi sendo bat gara konkistan, garaipena badago iraultza txikitan, nahi dutenaren orde zuzarena izan. Ailarai, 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 ailarai. Zeri deitzen diote, zaintzen paradizu, plantoringo bagenu, ondo dakizu, izugarri garenez, aldira inizu, erretra bazaudeman, behar denarizu. Puntan soilik ez daude hitzak tatitiak, urtetako izerdikulero bustiak, emakume aske gara, batuta guztiak, gerra bakarrik ez du egin lubakiak. Ailara, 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 Azala zimurtu bai, baina ez bekokiak, gureak dira amez, kaleta tokiak, ze kristo konfesio, da hitzegokiak, guretzat bakea eta haientzat hostiak. Aizpatasuna ez da neurtzen musutan, baizik batera eman ditugun pausutan, plazer bat da ez dena neurtzen musutan, segi mundua ipintzen dantzan eta sutan. Ailara, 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 dantzan eta sutan. Pandereta, kuno pandereta karriko dugu. Horrengo batean panderetarekin. Oso ondo, tan sugeira zen abesti ezagunena, edo nolatan, edo, bueno, bera, zuk hau proposatu zen abesti hau? Bai. Eta, vale. Pixkat, gustatuko litzateke jakin zeintzu diren zuen influentziak, eta adibidez, gaur onaino etorri zarete, ezakit kotxe batean, o bi, o... Sartu gara baten, dena aprobetatuta, baina sartu gara. Musika jarri dezue bidaian, zer... Jo, eske asko hitz egiten dugu. Eske... Gainera goizan geratu gara, goizan goiz, gozaldu dugu batera kasi-kasi. Bai. Bueno, miren Euskaldun berria da, eta batzutan hori asko hitz egiten dugu, eta askarregi, eta badaukagu... Eta ni begiratzen du telarainak eta hori. Bai, hori esaten du. Ze miren, oso askarrak dira. Telarainak. Baina, bueno, bide batez ere euskara ikasteko balio izaten nahi da zuretzat. Ez?
Galdu gara galderatik jungara. Influentziak, ez? Influenziak. Influentziak, eta, bueno, pixkat zerren, gero, mira, influentziak, igual taldeak ze influentziak izan ditzazken eta bar, eta gero sartuko bana zer entzuten duen bakoitzak. Ja, Mikel, zu. Kain ezberdina gara, karo, taldearen influentziarik ez dago, osea, bakoitzaitu bereak eta gero konpartituko ditugu edo ez. Imaginatu, ninatot klasikoko bilbidetik lehenengo, gero punki talde batean, gero arramazkarro kantrola, orain zirkoan, karo, azkenean ez, pizka bat lehen bazegoen ideia bat, nun pertsona bat sartzen zen jebi talde batean, da bizitza osorako zen. Ni uste musikario guztioi gustatzen zaigu ere, pizka bat, ez, ateatzea, eta korsete horretatik, eta improvisatzea eta esploratzea. Eta mundu berriak ezagutzeko, eta niri behintzat ez naiz estilo batan gehatzen, ez, bueno, entzun ditut, Irlandez pila, eta Kusturika, eta tal, baina, bueno, nik uste dut, ez, politena dela, egunez egun gauzak deskubritzea. Bai. Zagizuek. Bueno, ni etxetik beti euskal musika aukidot, baina gero... Roka, bereziki. Danetarik. Entzun dakit, baina egin... Bai, eta gero, egon naiz urte asko musika afrikarragan barneratuta, eta esaten, hemen euskal zerbait falta zait. Folkloreak bai, afrikarrak, urte asko, eta oso gustora, baina netako hau izan da, barruan dakaten ataratzeko, ze beti udalekuetako esentzia hemen dakago. Euskal udalekuen esentzia, sutondo baten familian edo lagun artean egotia abesten, hori... Kantzionero tipikoekin. Netako, konturatzen naizolan, betetzen hauela. Faltan botatzen ebala eta asko betetzen hauela. Bale, afrikarrak esan dituzu, ez dakian ez ezer, gomendatu zerbait. Afrikarra, egon naiz perkusio afrikarra jotzen, eta horren ondorioz egon naiz Ginea Konakrin, egon naiz Senegalen, eta faltatu zain Malira joatia, horren naiz heldu, eta perkusio afrikarra oso sakonki bizi izan dut, eta horrekin melodia falta zitzaidan ere, eta orduan jo izan du balafoia, jo izan du kora, beraien kultura ikusi babitu. Asko gustatu zitzaidan ejertzitoa egin ordez, baletak sortu zituztela. Mundura ezagutarazteko beraien kultura. Eta hori asko gustatu zitzaidan. Hori presidente batek egin zeban, da esan hongo, Eta, gugan iritsi zan. Hala edo nola iritsi zan. Eta negoteko aukera aukido. Eta konturatu naiz, leheno hor... kafea esamar, no? Baina birratxo bat hartzen jakin dugu zuk ere bai teklatua jotzen dituzula, zuere bai perkusio afrikarra, osea, behar balitz taldea o instrumentuz musikaria saxofoiareko dugu, ematen zaigunea. Holasa gustatzen zaigu. Laiztar. Den ardizka egiten dugu pizka batzu, baina. Aldaketa edo berrikuntzak iskinaren bueltan dago. Denetarik pizka baino gehiago egiten baldin badago, bai aspertzen gara, eta orduan. Ui horregatik usatzen zaigu jotzea, instrumentua eta kantatzea eta improvisatzea. Hola, erdizka egiten moduzu, justifikauta dago, ez? Erdizka gauza bat abeste. Konturatu naiz, harmonika erabiliz gero ezin dezula, abestu. Claro. Batzutan egiten duzu, bestak abestu. Oianik abesten doa bitarte. Tentu! Zuek influentziak edo zer entzuten zuen edo... Bitu, nik uste dut nik influentziarik handiena igual, sutondoa eta inguruan izan dudan jendea izan direla. Izan edo dualeku testu inguruan, edo etxean askotan abestu dugulako, eta igual bai euskal kantutatik abiatu naizela beti, bai kantatzerakoan edo baita abestiak sortzerakoan, bai izan genuen Uluka izeneko talde bat, gaur egun Aizparekin eta beste proiektu bat daukat Burbuiak izenekoa. Orduan nik uste dut bai izan duela eragina niretzako sutondo horren inguruak, ez? Eta estilo aldetik ez, baina hitzak eta jartzerak orduan edo bertsotan egiterakoan igual niri hori da gustatzen zaiena, zu ematea ez dute esango, metaforiko igual, baina bai zuak piztu edo zuak itzaltza, ez? Eta, emakume izateagatik, zu asko ditugu inguruan, pizteko eta itzaltzeko orduan, uste dut horrekin urte luzerako daukagula oraindik, zorionez, edo tamanez beste kasu batzuetan. Denei emozionala naiz, oso, orduan konektatzen dudanean doinu batekin eta sentitzen dudanean hor barruan eta ateratzen denean ahotsa, horiek gustatzen zaizkit, ez? Eta bertso doinutan, esango nuke ere aukeratzen ditudanean kantatzekoak, ez zaizkit gustatzen zurrunak, ez zaizkit gustatzen doinu sosoak edo doinu serioak, gustatzen zaizkit, emoziokin konektatzeko modukoak bai,
Baina, bueno, gora beratxuak edo biziak edo diren doinuak. Ez eta nik uste aukeratzen ditugun doinuak gutxi gora bera hortik dijoazela. Eta gero hori, gurasoen gandik jasotako kotxean kantatzen genituen kantu zahar guzti horiek, gehi bidean aurkitu ditugun, rock influentziak edo nahi flamenkoaren toke hori ere gustatzen zait, eta ikusiko duzue. Urrengo kantuan esate bateako, horrek ere badauka gure taldean, pixkate zentzu hortan desmerelatu ere egin gara, pixka bat, eta komplejuri gabe, korsetak kendu, eta musikari oztoporik ez jarri, ez? Venga, animatzen zehan zu. Influenziaren bat, abestiren bat, gustatzen zaizure entzutea. Larogei garaiatren amarkadan miren zenbat ibiliren. Igual ezin du kontatu. Etxean beti aitarekin jotzen du gitarra, nire aitona ere bai, eta beti abesten, baina nire gustatzen zait pilo bat perkusion. Rock and roll, eta beti bateria ez dakizer, eta txikian itxenean, nahi nuen xilofono bat, eta inoiz llegatzen du xilofono hori. Baina ni hori beti negoen honekin, orduan, azten da txalaparta, eta ni, txalaparta... Xilofono rustiko bat. Xilofono bat behar duzu. Ni nahi nuen, baina ez... Nire semea dago kriston tabarra ematen xilofono batekin, eta behar balin baizuten lo regalu. Semea da xilofono. Txalaparta eskatzi izunean, igual, Orduan hori, txalapartarekin, eta gero, kajoia. Eta asko gustatzen zei, el rock and roll es lo que más. El talde, adibidez, barricada, yo que sé, los del Rayo, que son de mi pueblo, Txasukoak, la polla, yo que sé. Klasiko. 80, 90 hori zen. Gure jai guztietan entzun ditugu talde. Hori. Vamos, hurrengo abestira pasako gea. Bai. Improvisazioa datorren. Bai. Askatuko dizuet pentsatuta nuen gaia. Bildurra, Ja, txun. Venga, ba. Abisatu dizuet ideia arraro bat nuela buruan. Eta gero hitz egin nahi nuke hortaz, baina azken aldian asko ugaldu dira edo sareetan eta asko ikusten ari dira inteligentzia artifizialak txatak irudiak eta sortzen dituzten inteligentzia artifizialak eta nola ikusten duzue? Euskal kultura digitala inteligentzia artifizialaren mundu hontan. Hala, trago. Hombre, itzultzaile neuronala ondo da. Bentsat itzultzaile on bat lortu dugu, edo... Nahiko ondo azertatzen da, hortik, esan ezaken bakarra. Bat, biru, bat. Naiz eta hori neri iruditu benetan gai bat mundiala. Naiz eta hori neri iruditu benetan gai mundiala. Bota diguzu iskina hortatik makoki bostontzat bala. Zeren gustatzen zaiguna guri da inteligentzia naturala. Horrezegatik naiz
teknologiz laguntzea egongo litzake ederto. Baina teknologiz laguntzea egongo litzake ederto. Kable pilo bat ikusten ditut hemen txelurrean, por cierto. Agian oiek ez dira txarrak darunean entxufatzeko. Nola aldatzen doazen azkar sormenerako ohiturak. Nola aldatzen doazen azkar sormenerako ohiturak. Nahiko azakar ikusten ditut Durango kanpotik urak. Laguntza eta babes gehiago behar du euskarazko kulturak. Baina orain ez du laguntza asko eta badauka kondena. Baina orain ez du laguntza asko eta badauka kondena. Berreskuratu nahi dut inteligentzia artifizialarena. Eskerrak ezin dela imitatu oraindik irudimena. Euskal musikak eta kulturak izan behar du askea. Euskal musikak eta kulturak izan behar du askea. Berdin Benito bezain zahar bat, zilmafia bezain gaztea. Kadena zerrik ez dugu behar, ez izatea katea. Azken finean gukalikateak jarri ditugu katetan. Azken finean gukalikateak jarri ditugu katetan. Segitzen dugu borobilean karratu gabe ametxetan. Ta luzaroan jardun gaitezen marruma kulturaletan. Eta hain zuzen ibiltzen gara, batzuetan traket zuzen. Eta hain zuzen ibiltzen gara, batzuetan traket zuzen. Ikusiko da artifizialki bideak zel muga duen, baina talde bat ez da grabatzen, ez da disko bat YouTubeen. Beste bat nuen, baina esan duen Mikelek, ez. Zorionak, uste nuen kriston sarea zala jarri nuen. Bazen bai. Eta gari oso ondatea zeate. Bueno. Zorionak, kriston lan atzen. Garo, esan nizuen, gai bat daukat pentsatua, ez diot, jende jakin dezan, ez nizuen esan zertaz hitz egin nahi nuen, eta zer gaitik. Bai. Izan ere, hau da, 101 saioa, 100 podcastekin ditugu orain arte, eta saio batzu gehiago gaizki grabatu zianak, eta beti daude akatsak eta bar. Baina lehenengo aldia da, gure kartela, inteligentzia artifizial batek egin duena. Bai. Egia da, denbora faltagatik. Ez nolako, claro, ertzetik taldea. Eskatu nizkizuen argazkia, normalean denboraz larri nabilenean eskatzen dut argazkiren bat eta horrekin egiten dut kartela. Baina zuenako oso horizontalak ziren eta kartel vertikal batetarako ez zian balio. Eta hasi nintzen jolasten. Egia da, bueno,
moldatua dago, egia da berak emandako irudi bat, gero moldatu egin nuela, eta baina beste 20 kartelak ikusiko bazen dituzte, ematen dute inteligentzia artifizialak eskaintzen dituela beraiek dauzkaten pesadillak edo eskaintzen dituzten irudiak dian oso arraroak. Eta orduan azkenan jartzen zenion, ingelesez jartzen zenion, baina instrumentu bat ertz koloretsu batean. Eta hori eskainitzidan. Bueno, bitxe, koloretxua da, bintza polita. Igual bakarra. Koloretxoa da. Zer beste gauza batzuk oso arraro bat dira. Eta egia da, erakutsiko dituala inteligentzia artifizial horrek eskinitako irudiak. Baina segurazki naiz ditzuliko, oso larri egon bar duten boraz eta inspirazioz horrelako. Zuen kasuan, ez dakit nola ikusten duzuen mundu hau, inteligentzia artifizialena, zeren oso azkar da biltza, orain elkarrizketa bat izan dezakezu, kartel bat egin dezakete, musikare bai. Zue esan dezakezu para, eta esan, biolinez, pianoz, eta ezakitze, orkestra batekin. Nola ikusten duzu, hain analogikoa den musika bat egiten duzuenez, nola ikusten duzu horrelako zakiten kompetentzia, baina... Bueno, bada joera bat beti izateko, ez? Pasatako hau beha zela. Eta datorrena kontuz beldurrakin hartu bat dugula, eta entzun notizi bat azto da unibertsitatean ja horrena gaioa debekatzen hasi direla, zer jepe txatorrek jatesiak egiten ditula, bueno, ja jendea urruri dago, ez? Ez dakit, nizure kartela ikusten dut, eta bueno, nik ez dut uste zumeta bat denik, ez esan. Bueno, polita da, baina... Zumeta hori da. Bai, hori da. Bueno, ni uste dut, gizakia badugu gure sormen kapazitatea bakarra dena, eta, bueno, egokitu batko garela mundu berri honetara. Ez dut uste okerrago izango denik, desberdin izango dela, besterik gabe. Datorrenakin aurrera. Gure guri, nik uste dut talde bezala, batu gaituena dala humanoki elkarrekin egoteko eta momentu hauek konpartitzeko beharrak, ez? Eta horrek inteligentzia artifizialak aukera horiek kentzen ditu, ez? Gara gardo ba, lagun artean, horrelako leku batean egoteko aukera zoragarria. Gainera, bazkaldu dugu, itxaso ikusi dugu, ez dakiz, hori ordenagailutik egiten baduzu, beste guzti hori galtzen duzu. Eta, bueno, alde humanoa, gizakiok gero eta gehiago, eta, bueno, pandemian adibidez hori bota genuen faltan, ez? Elkarrekin egotea, konpartitzea, izerdi usaina, ez dakit. Horiek artearekin zer ikusia handia daukaltela esango nuke. Era bat ados nago, zeren ni gehien baloratzen dudana kontzertu batetatik da kontzertuan egotea, ez musika bakarrik entzutea. Musika etxean entzun dezakezu eta ezakizu nork egin duen, baina hemen zuekin egotea, eta bueno, gure formatuan zuek hobe esagutzearena, eta horrela, es impagable. Hori da. Ez besteak, esartu nahi ez gai irristako rondan? Bueno, nik gauza hauek ondo erabilita ez dakitela zertan bere neurrian ondo godungo dira. Baina nik ikusten dut, ni mehatzu pizkat ikusten dut gauza hauekin. Ze gure lana eta gure sormena ordezkatu behar badabe makina batzuk, makinako ondo dauz, gure lan txarrenak laguntzeko, hori oso ondo dau. Ez dakit txarrenak izan leke ospitaletako komuna garbitzia, enleke makina batek. Eta ez dakit, pisu asko erabiltzia makina batek, baina ja mundu, ez dakit, gure gizart makina bat ez da gizaki bat. Ordan ezin da heldu ordezkatzera gizaki baten, eta bueno, eta ja pantaiakin ari dana gertatzen, asala ez dau. Egon daiteke beste dana, nik ez do bizi hori, zaizkite bat ere gustatzen naiz azken migrantea heltzen horretan, baina ikusten dut etorkizuna hor da, hola, bale, baina niri horra asala falta zait. Ez dakit, ez dut, ni justo ez naiz oberena esaten hau marabila bada, ez. Niri beldurra matai deta. Niri beldurra matezta, hori da. Eta kezka handia. Eta kezka, hori da. Handia guztu alako, teknologia berriak eta oso ondo daude, baina izan behar dira akuilu bat. Zer gertatzen da? Hain azkar eta hain erraz barneratzen ditugula, azten zaigula, pertsonak garela eta makina mentalidadea eta koizteko modua eta pentsatzeko eta bizitzeko modua hartzen dugu. Eta da realitate bat ezingo dena bukatu eta lagungarria izan daitekena, baina izan behar da lagungarria eta ez zentrala. Suntzitzaia, bez. Pena ematen diana da,
Nietzako sormenaren aldetik edo musikagintzatik edo politena da bidea, ez? Emaitza kristona izan daiteke, makina batekin egiten baduzu, baina zerra aportatzen dizu. Emaitza bai kristona, bale, hori baldin batzen zure helburua ondo, baina politena bidea da. Orduan, ez daukate zer kontra, baina ematen dit pena, bide hori ez esperimentatu eta arakatzeak, norberak. Eta arrisku handi hori ikusten diot. Zer makina batek, egin alduzu, disko bat eta kanta bat, eta dituzun guztiak, jarri YouTubeen eta ongo ira makinak eta geratu gaizu zoragarri. Baina ze esperimentatzeak eman dizun placer hori edo... Aunque sea autotunearekin, bai. Aunque sea autotunearekin, hori ere... Bai, horregatik diot, nik akuilu bezala ez dit ematen beldurrik eta lagungarria. Eta lagungarria ere bada, batez ere denen eskura baldin badago eta belaunaldi berriak eta aurrak eta gazteak edo berdin zaite edo jubilatuak eta pensionistak. Makina batekin animatzen badira sortzera eta jensormena garatzea, txalo esoragarri, baina... Bere neurrian, hori da, nun daun neurria. Gero ikasi beharko da erabiltzen. Hasieran beti horrelako teknologiak hasten direnean, hori, esaten dana. Etxeko lanak egin ditzazke robot honek eta pinpan, baina gero ikasten da gauza horri ez muga jartzen baizik eta gero irakasleek irudimena garatu behar dute galderak nola egin jakiteko. Zeren chat batek ez dizu emango erantzuna eta eta... Bueno, eskerrik asko. Zeren... Galdera sakona indozu. Bai, gainean hor runrunean egon esaten hon, ez dakit gustatuko zaien jakitea kartel honek robot batek egin dola. Haurain dakizuela, ze diduzu. Ondo, koloretsua, bentsat, nahiko alaia, nahiko alaia. Ez, jasotzen duela. Nahiko nuke jakin beste aukerak zelakoak ziren. Hori da, Erakutsiko ditugu. Erakutsiko ditugu, egitan. Eta bidaliko izkizuet, WhatsAppez. Urrengoa bestia. Eta ez dakit azkenekoa, edo, gero plus bat egingo dugun. Plus bat, bizka. Venga, bai. Lehenengoa ez, jendeak ez duen zuen. Prestatutako azkena, bai. Ez, bertso sorta prestatu bat da. Euskaldun txarrak gustatu zitzaizun titula asko, ezta? Bai, zeren horrelako esposatuta nagoenean kamara batzutara eta behin deskribatzeko erabili nuen esaldi bat gero errepikatu duana oso komodo sentitzen naizelako deskripzio horretan dala 11 erdaraka dituen euskaldun txar bat naizela edo sentitzen dudala nire burua. Eta euskaldun txarra ikusi nuena nork eta bertxotan dabilen talde bat esan omenga baina badauka arrazoi bat euskaldun txarren zea hori eta utziko dizuei esplikatzen. Bai, ustu zure percepziotik gertu dagolare, bai, hori arabar guztiek daukaten percepzio bat da, eta zurea bakarrik, eta arabarrok orokorrean ere gure euskalduntasuna frogatu behar izaten dugu leku askotan, ze jendeak egiten dio bere buruari galdera. Baina, orduan zure aiton amonak edo zure gurasoak nongoa dira. Claro, zuk euskaraz ondo egiten duzu, eta, claro, non dago sekretua. Eta askotan, demostratu behar izaten dugu, igual, abetxuko kuasarela, eta ikastolan ikasi duzula, eta jendeai eskemak apurtu egiten zaizkio, ez? Eta, niri gertatu zait, bertxotara joan, goierrira esate baterako, sinalde sariketara, eta bertxotan egin, gutxi gola, bera desfenditu nere burua, eta bukaeran, entzuletako batek, esatea, ez, ondo egiten duzu euskaraz arabarra izateko. Hortik dator, ez da... Eta hori niri gertatu zaitu, orain dela 30 urte, baino, orain dela 10 urte berdina pasatu zaio beste bati, eta persekula sekulorun lusatzen ari den kontu bada, igual dagolako ezagutza falta izugarria arabarekiko, azken 40 urtetan bilakaera izugarria egon da, eta, konparatzea eta aurreritziak aldi batera uste importantea litzateke. Baina gero guk ere badaukagu gutxiagotasun konpleju bat ere, bai, bigarren mailako euskaldun izatearen konpleju bat, eta hor bi urroietan, arrotasun eta konplejuaren urroietan manejatzen gara, eta bertso munduan oso nabarmena da. Bertso mundua nahiko lehiakorra edo txapelketaren inguruan eraikia dago, arabar bat ez da inoiz heldu bekeko finalera, beraz, bigarren mailako bertsolaria gara. Ez? Hori da, Nafarrak heldu dira, orduan lasai egon zaitezke, hori soluzionatuta dago. Guzti horretaz, hitz egiten du, saiatzen gara, jatorki aipatzen gure zauriak. Eta horrek ere bai, eman digun
bihurri izateko aukera, ez? Nik uste dut, Araban gauza asko egin direla, hain zuzen, horrezegatik, ez? Konpresudatik aldun dugarelako, eta besegatik ez dugu ingo dugu, eta gainera berdin zaigu. Osea, plaza herrian... Ze mundu guztiak uste du txarra garela, osea que... Igual, no? Baina, amaikardera kada dituen euskaldunak gara, bai, baina horregatik txarra gara ez. Osea, gara zu bezain besteko euskaldun, eta gainera berdin zaigu. Osea, nik beti hitzai euskaldun izan ez, askotan entzunin dut urtea asko, eta nongoa zara, eta gaudiokoa. Bai, eta, ke pasa? Osea, euskara batuan normal hitzain dezakegu bizi, ez gara izan behar esarrasatekoak, ez... Bai, baina euskal kulturaren panoraman gara pixka bat, trabestka jaiotako aurrak edo korrontearen kontra doazen izaki bitxiak, ez? Eta komplejutik egia da hori ere bizi digula. Bai. Baina, bueno, horregatik barre egitea gure buruari ere pixkat, uste dugu importantea eta terapeutikoa dela. Era bat. Baina toke flamenko batekin, usteko gure odol zikina! Arratsaldeon marru mazarra zuen karrora igotan, aitortu nahi dut gustoko ditut flamenkoa eta jota, guajaloten doinuak eta Kadizeko txigotan, euskaldun txarrez arituko naiz, ez bazaizue importa. Hau bizien txapa naiz ezen gure lurretan arruntan, flekillo azpian urte osoan daukagu tatuatuta, auzo okupa eta antrotan ibiltzen gara puntukan, ETB baten ateratzeak lotxa ematen diguta. Neurtuen perfekzioa kanonak bertxotarako, batzuek lupaz begira daude kotoiaren frogarako, naiz pozillari erga aktibo bat eskapatu zaigulako, inbidia da guk askoz gehiago disfrutatzen dugulako. Tradizioak ito zaitzake jarraitzen baduzu klaro, ta badakigu zerbait badela zuzentasuna zarago, euskaldun honak festa nahi badu, bistatik kanpo nahiago, horretarako patioa baino tokio berik ez dago. Batzutan dugu kresta gorria, bestetan hile ordea, elelizuna zuzenegia, lotxagabea bordea, emaztez gara inoiz izango, maitalea bai ordea, zuk ere zerbait izango duzu, zure armairuan gordea. Berrogei urtez landatu dugu lur mortuetan artean, batzutan nota ematen dugu, beste batzutan kantean, naiz ez den zerbait labelekoa, naiz ez den denen maitean, ez dakizu ezein ederra den ardi beltza izatea, naiz ez den
oso ondo. Beste bi abesti egin ditugu, ezta? Bai, baina improvisatuta, ja. Vale. Pixka musikariekin hitz egin nahi nuke, orain arte la voz cantante hemen aurrekoak izan dute, eta, bueno, bakitzuek kriston trajektoria izan dezuela, beraz... Oso komunera da, osak ere, gaizki, David. Ze ondo ikasi dago. Pentsatu, agurra, Eskapatu egin nahi du. Itxengo dizugu, Bueltako da. Bai. Baina, bueno, zuen kasuan, zuen ibilbidea jakin nahiko genuke, zeren justo gaur kasualitatea duela urte pila esagutzen gehala. Bai, Rosen duela mala urte edo. Bai, zu argazkia gateatzen da, ni holtza gainean, beste talderen batekin. Bai, bueno, a ver, nire ibilbidea, guztia bezala bibolinia jotzeko, azenza klasikoakin da konservatorioan, baina, claro, hor lehiakortasuna biderkatzen da, ezagizen bategatik. Orduan nik egin duna zen biolina utzi, nazkatuta, eta, bueno, urte batzutan jo gabe egon, baina eskapartate batean ikusi nuen biolin elektriko bat, gara hartan zen bateroikoa, zen biolin elektriko polit bat koloretakoa, eta bazegoen punki talde bat, herri ondokoa, eta, bueno, musikaz ideiariz, baina ondo pasatzen zuten. Eta erosi nun, biolin hori uste dute, 30 eurogatik oso simplea zen. Eta hasi nintzen, rock talde baten berriro, 21 urtekin, eta gustu hartzen hasi nintzen musikari. Lehenengo aldiz, Beethoven eta jo ondoren, eta gero ala ere hasi nintzen, lau punk izarrekin gustu hartzen. Klasikoak aspertu zintuen? Ez ninduen aspertu, ez nuen zer, kontra ez nuen zer. Zen gehiago, metodologia mota, kompetitibitateak, gara hartan, kursos pasatzea oso komplikatoa zen, ordu asko sartu bat ziren. Claro, era berean gainera gara izaiak ziren, 80. markada, eta bueno, oso komplikatua zen karrera horiek ateatzea. Eta bueno, gero aurkitu nuen beste bide bat musika, gozatzeko jendearekin, dozin estilotan jotzen, eta plazaz plaza. Eta gero denborakin ja gustu hartzen, eta bai, orain ja gustora musikakin. Dain bat taldetan, karo. Zu on zinen egun eta jarra maskal azarteko jende batekin, da hola ze, bai, ezagit. Kasualitate, eta zu esan diazulako. Bai, makoki segituan sartzen da belarrian, ez manuen hor buruan makoki bat, argazkiak getatzen zituna, eta onak, eta bidaltzen zizkigunak, eta, osake, bai. Urte batzu pasa dira. Gau berezia, baina, oain dela, urte. Mala urte edo, bai. Nik aldera galdu dut, barkatu. Zure musika trajektoria zateizu ere bai argazkiak atea izitzen. Bueno, niretako txikitatik jolas bat, izan da, zorionez etzian, ditut instrumentuak eskura, batez ere piano bat. Piano ere bai? Pianoa, oso erdi etortzezala gure etxera pianoa gotzera, esan oikoa piano aukitzia. Bideorik ere ez gebun neukanian, bitu noin naun esaten. Nere etzian bideoak eta gauza horiek azkenak etorri dira. Nere lagunak esatezen, ez dakazue bideo bat? Eta ez dakagu. Piano bat bai. Eta orduan etortzezan, herriko jende asko gure etxera jotzera. Orduan hori beti egon da nere etzia, aparte aita eta ama abeslaria ziran, musikaria ziran. Eta ni beti jolas bat bezala bizi izan dut. Eta honek ematez aukera jarraitzeko bizitze jolas bat bezala. Taldeetan jodot, behar dugu, behar dugu elkar banatzia gauzak. Badibes Eibarren, ni Eibartarra naiz. Eta, lehenengo taldea, lehen esan dut zarto, kokein ere laguna dira, eta beraiekin joneban. Ni bili naiz alde batetik bestera, oin nau Nafarroan, oin nau Bizkaian, oin nau ezakinun. Orduan, hoiekin neban, eta gero beste talde bat nebana nire neba gonbidatuta, Norton Club deitzezan. Kolaborazioak egin izan ditu beste talde batzutan. Ez que oin ez dakit esaten, ni ez naiz ez etiketa salia, ez... Niretako musika importantia da elkar banatzia. Talde baten jodoten edo ez, niretako ez da importantia. Benetan esaten dute. Niretako da ondo pasatzia, eta beste dana... Eta bertan ertzetik da aukera motestan eurekin gozatzeko, eta horrekin oso posi nau. Talde gehiautan jodot, baina esatu dut ez da garrantzitsua niretako. Birazen bat talderiate izkian argazkiak, gaur horratzean gainan kostatu intzen zezu, esatea ze taldeetan ibitizian, batean esan dezunean, Norton Group, ni hori dizkizu eta argazkiak eta Bukowski eta oso argi neukan gainean. Hori ez zaita inbestetan pasatzen, Eta asko gustatzen zait, zuen diska daukat, eta gustatzen zait. Oso lasaia zen, zuen trajektoria jakin da bestelakoa, eta asko gustatzen zitzen. Bueno, venga,
Ba, esan zu non izan zen, zerbait egingo zen onda? Bueno, pues txalapartari mundukoa, pues da hori jaietan, edozein festetan, edozein ez dakit, beti jotzen dute, orduan, pues hori. Eramaten du orain dela 30 urte, pues iaia jo gabe, osea, pues hori. Bera, orain dago, beste taldekin da hobeto. Baina zenbatetan esan diazue, baina txalapartari bakarra, Bakarrik gotzen duna, Bueno, batzuk azarratuko dira. Batzute egingo dute txalapartaren inguruko filosofia, elkarrizketa bat dela. Jotzen duzu bakarrik, ezin du... Pekado mortal. Ez que materiala oso gogorra da, orduan, pues hori komplikatuta dago. Txalaparta jotzea, edozein gitarra edo violin hartzen du funda bat eta honi karretillarekin, osea... Baina laguna dauzkazu. Bai, baina batzut aldiz, pues hori. Bueno, eta zue bertso munduan, klaseak eta bar, hortan jarritzen duzue. Bai. Leno esan dizuet, niri inkomodatzen nabara pixka, bertso txar, osea, euskaldun txar horren barruan, da hola, bueno, nien daizela ez da ere bertso lehiaketetara eta joaten ez dakit nervioso gartzen hauelako. Eta horta zitze egin dugu eta esan dut, bueno, gai atea barko dugu. Gaina behartu egin nauzu. Pasando, makoti. Esan hau atera. Dago jende esaten duna, ez? Ba, nahi zait bertsoa gustatzen. Eta nik kostatzen zait hori ulertzea, ze nik bizi dudan bezala bertsoa, da egoera bakoitzera egokitzen den zerbait, eta nun konektatu behar duzun entzuten ari denarekin. Orduan, horrek funtzionatzen badu, ez gustatzea oso zaila da, ez? Baina, garo, gu bizi dugu oso modu irikian eta korsegabe eta segurenik ez modu lehiakor batean. Uste dut hori izan daitekela gure bereizitasun bat. Baina, bueno, egia da bertso mundua, bueno, maila izugarrira iritsi dela, testualki, literarioki edo artistikoki, eta badaudela kriston sortzaileak hortan, eta badagola liturgia bat, eta lehiakortasun bat ere bai, igual bere buruarekiko, edo izan daiteke, Bai. Holanda. Eta gero dago, bueno, gure bizitzeko modua bertsoa dela diferentea guztiz, ez? Gu gara happy flower batzuk. Guri gustatzen zaigu ondo pasatzea, disfrutatzea, momentu baten, bueno, errimastua, ez zaigu inporta errimastua izatea, ez dakit, bertso saio baten, o txapelketa bateko, neri gertatzen zait aspaldi, eta nik uste hori hautsi dudala eta tartean ertzetik dala hortarako laguntza bat. Nik bertso saio formal, serio, antzokiko horietan ere gaizki pasatzen dut, puntu batean, ez? Eta ulertzen dut entzule batzuk igual ez egotea gustora formato horretan. Dalako zurruna, ez? Bai, nik uste dut, bertsoa gaur egun ez dela mundu asko direla, bertsoak egiteko edo entzuteko modu asko daudela, izan daiteke saio formal bat instrumentu gabea, izan daiteke bertso joparekin edo beste doinu batzutara ekarria, izan daiteke zientzia esperimentuekin egindako beste emanaldi bat, eta uste dut horrazmatu duela bertsolaritzak eta aldiz, nik txapelketekiko nik ere bat egiten dut zure hitzekin, nik txapelketan gaur egun ez dut kantatzen, kuadre hartekoan bai, eta zen autoexigentzia horrek edo ez baldin badut, jendeak behar duen beste prestatuko txapelketa, zen nik agian nire buruarentzako ez dut behar. Gustora kantatuko dut eta ez diot exigituko ez gehiegi, ez gutxiegi plaza publiko horri, ez? Baina negia da gaur egungo txapelketak eta bertso estenak eskatzen duela prestaketa entrenamendu. Konservatorio. Eta denbora bat, nik momentu honetan bez didana nahi eskaini nahiago dalako beste zaretasun batzu heldu edo musika gitari, edo mendira joateari, edo bizikleta zibiltzari, edo berdin zaitzer. Orduan uste dut, asmatu izan dela, esperimentazio berrietan, bideak ireki, eta momentu batean, aukeratuko guz, txapelketaren bidea, beste batean ez, beste batean askatuko zaitu bertsoak, zaspertzen ari zara, eta hori ere zilegi da, eta denok konektatu eta eraldatu behar dugu ere, unean une... Claro, depende, oso jende asko elkartuta dagoen leku batean, guztiekin konektatzea zaila da. Neri gehiago gustatzen zaizkit formato txiki honetako gauzak, ze ikusitu zarpegiak, ikusitu keinuak, bakizuari zarela, asmatzen, pinpan, irriparreak, beste rollo bada, ez? Eta gero sortzaile bezala, iruditzen zait, nik behintzat, bertsolaria naiz, hori nire nortasunaren parte da, ze nik lan egiten dut hori transmititzen, baina, bueno, transmititzen dudana ez da
bertsoaren liturgia hori, baizik eta improvisatzeko harra sartzea beste batzuei, jolasteko gogoa sartzea beste batzuei, provokatzea hori da nire lanbidea eta maite dut izugarri. Baino sortzaile bezala, enuke etiketatuko nire burua bertsolari, bakarrik, esan nahi dut, zergaitik bakarrik bertsolari, baina musika pixka bat, antzerki pixka bat, monologo pixka bat, tontoarena beste pixkat, ez? Eskerrak ez geran gauza bat bakarrik. Hori da. Bai. Sorkuntza da gauza borobil bat eskarratua. Mi esker. Bueno, datorren abestia improvisazioa da. Gai batzuk eskatu ditut, eta batek deigarri egin zait, gai batek. Gainean gure auzoan eta hirian asko bizitzen ari garena, badago esaldi bat, esaten dena nire auzoan heldutu nahi dut. Donostia dagoen bezala, alokairuen prezioa, etxe bizitzaren erosteko prezioa nite kuento, eta horrelako gaiekin, norbaitek idatzi digu esaldi bat, Madularren mi barrio, eta, euskeraz, nire auzoan heldutu nahi dut, nire lagunekin heldutu nahi dut, batzuk iritik kanpora atera gira. Gentrifikazioa, stop. Batzuk begiratzen dute patrikako txampona, batzuk begiratzen dute patrikako txampona, hiriak izan behar du guztiontzat ta denona, hiriak izan behar du guztiontzat ta denona. Batzuk etxegintzakin daukate obsesioa, baina eskubide behar du eta ez negozioa, baina eskubide behar du eta ez negozioa. Etxe bizitza izateko guztiontzako ate, etxe bizitza izateko guztiontzako ate, Donostiako piratak izan behar dira alkate, Donostiako piratak izan behar dira alkate. Batzuk ikasi hemen eta hemengo eskolan, naiz batzuk ikasi hemen eta hemengo eskolan. Igual kanpin bat ipini behar duzu ez Urriolan, igual kanpin bat ipini behar duzu ez Urriolan. Eta aldatu dezagun Donostin historia, eta aldatu dezagun Donostin historia, Kontzako postal hortatik kendu zazuen horia, Kontzako postal hortatik kendu zazuen horia. Eta zain beste beiratu kanpotik datorrenari. Etxe bizitzara zoak Donostiko lagunak, etxe bizitzara zoak Donostiko lagunak, itxasoak bezala
bezalaze ditu argita ilunak, itsasoak bezalaze ditu argita ilunak. Batzuek gerturatu behar zenukete itzalpera, Batzuek gerturatu behar zenukete itzalpera. etxeak merkeago daude, etxe garatetik bera. Etxeak merkeago daude, etxe garatetik bera. Eta presio denei hobez jarri begira, eta presio denei hobez jarri begira. Guardetzea bezalako leku asko gehiago behar dira, guardetzea bezalako leku gehiago behar dira. Soluzio txikitxo bat okurritu zait benetan. Soluzio txikitxo bat okurritu zait benetan. Literak jarri behar dira marrumako txokonetan. Literak jarri behar dira marrumako txokonetan. Eta etxe hutsak asko, ez? Ez hainbeste, baina ez dira interesatzen. Negoziorako bakarrik. Aizu ez orionak, ze Arabatik etorriko zeate, baina Donosti nahiko ondo ezagutzen duzu, Hori dudik gabe. Bueno, leheno, galdetu pixkata hitz egin dugu sare sozialen inguruan, eta hor, zuek, saiatu gera zuek bilatzen, eta non zaudete? Jendeak imaginatu podcast hau ikusi duela, eta ezagutu nahi duela zuen ibilbidea, non aurkitu egiten duzuena, eta hor. Esan dugu lehen. Ba, gure zare soziala zuek zarete. Kale, ez daukagu. Ka imaginatu, Badauzkagu, ez? bakoitza gatoz talde batetik, nun baditugun sare sozial guztia den antolatuta, baina gu lagun talde bagara, karo. Elkartzen garenak, bueno, disfrutatzeko elkartzen garenean. Orduan, karo, ez dugu planteatu zentzortan, ez? Ez dugu planteatu. Baina, bueno, kontutan hartuko dugu, apuntatuko dugu. Badakit esetz. Ez que horrelan ematen du ba, ez? Jo, gehiagi. Nahi. Esango badizu. Gehiago nahi dugu, jo eta gozatu, sare sozialetan orduk sartzen ibili baino promozio egiten. Baina pixkat behartuta, bueno, ni hemen bestaldetik esate dizuet, ia pixkat behartuta ikusten duela, ba, proiektu bat ezagutzera, eta hori da, nik ikusten duan, ezagutzera eman nahi balin badet, marruma kulturalak bezalakoa, norbaitek egon beharko du horre ematen, eta ez dut kaka asko ematen, oso perezosoa naizelako nire bai, baina ez dakit. Zuek egin diguzu opari bat, gaur, horretarako, eta, bueno, jasoko du erronka, eta sare sozialetan egongo da zerbait, ertzetikena gehiago, eta horri, ba, bueno, emango diogu arrope goxo bat. Hori da, hala ere, ba, YouTubeen eta emanaldi batzuk badaude, beraz, ba, kuskusatu nahi duenak, ba, hortze dauka, eta gainontzekoan, ba, plazetan, tabernetan, edo marruma bezalako txoko txiki, bezain handi gozoetan topatuko. Horrela ezagutu zintuztean, YouTube bideo pare bat, horrela ikusi gainean kontzertu guztia ikusten dana. Bueno, batean erdia hola, eta bestean osoa, muruan zan. Hori Muruako arrobitan, izan zen, hor dago Arabako historiaren jaiotzan, bueno, Kobasuloa alu bat baldin bada, ez? Ba, hortxe, Meuru Legorretako aluan dago Arabako euskal kulturaren sorgunea. Ze, bueno, hemen Donostian bertso eguna ospatzen zen bitartean, da txapelketak eta
1960 pikuan, Salvadori txistu egin zioten garai hartan, goratzen duzue? Bai. Txistu egin omen zioten Salvadori. Famatua da momentua. Famatuaren momentua. Momentu hortan ari ziren Guardia Zibilak tartean, basoan zeuden bitartean, gure gurasoak, Kobazulo barruan, kontzertu bat egiten, gu ari garen bezala hemen, superdebekatuta, euskeraz ere ezekiten, eta, euskeraz, kontzertu euskeraz, baina, Arabako euskararen eta euskal kulturaren historia hor hasi zen, 60ko hamarkadan, frankismo betean, inorketzekin euskeraz, baina euskaltzaleak baziren, eta kontzertuak antolatzen hasi ziren Kobazulo baten barruan. Bai, eta gan itzuli ginen gu, Murguako arrobietara, Sigoitia euskaraz dizena emanaldi horrek, eta Gazteiztik, Urkabustaitzetik, Arabatik jende asko bertaratzen da, eta egun hori bereziki polita horrezegatik ere bada, ez? Oso polita, oso simbolikoa da. Nondik atozen, eta euskaratik gerora ere Araban sortu ziren hainbat proiektu, eta pizkatxo bat gure Kobazulo horretara itzultza gustatzen zaigu. Mi esker, egia da, ona gonbidatu bat zintuztegun eta edo baiezko hori edo eskatu bagenuen, zen kontzertu horietan kriston naturalitatea eskaintzen zenutelako, oso ezberdina, bai instrumentu aldetik, baina bai zuen feedbackean, abestien artean askatzen dituzuen perlak eta horrela, zaten mira, gustatzen zait diska daukaten taldeak ekartzea eta bar, gero daukagulako zozketa jolas hori, baina zuen kasuan esan bai, venga, etorri behar dute. Eta gero... Zozketatzeko diskorik. Eta gero, bauke zuen lana ia. Baina, hemendik aurrera, grabatu eta... grabatzaile bat behar bali maizu, horratzean badago bat... Ona. Diska grabatzen dituena. Besterik gabe, eskerrik asko. Gure sare sozialak bai esan barko ditu. Berari ezaio ezer gustatzen, baina esan bar ditugu. Facebook, Instagram eta horrelakoetan aurkituko gaituzuen Marruma kulturalak bezala, eta gure podcast guztiak, YouTubeen ikusgai batzuk, baina entzungai iVoox, Podimo, Spotify eta nahi dituzuen podcastegi guztietan. Oso interesgarria dira, eman behiratu bat, eta igual taldeak ezagutuko dituzue bertan. Besterik gabe, eskerrik asko utziko dizuet azkeneko... improvisazio bat? Bara kantuan, ez? Improvisazio bat? Agurtzeko. Bai. Hemen badagolako esaldi bat. Esaldi badago? Bai. Pero es que falta zegu tango bat dauka gure baita. Dugu denetari pixka da, tango bat dukatzeko. Eta gainean oso irekia da, edo, izen zabal bat du. Barkatu, agurtu horretik. Barkatu txusta. Saio hau egin bada, da hau egiteko lanean gabiltzalako batzuk, horratzean grabaketetan Antxustegi jauna, mesedez txalo bera. Miguelinek bai proposatu ziguen zuen izena, eta mesedez beste txalo bera. Manager eskutua. Barran, bero, gaur gure abiak eta ditu dena. Apa, bero! Gaur entzuten dago kontzertua, Eta, ez dakit, eskerrak emon behar diogun inteligentzia artifizialari, baina, kartela egokitu duena, bideoak editatuko dituen, eta gaur mikrofon hontan elkarrizketa egiten, Makoki, eskerrik asko. Apa, Makoki, eskerrik asko zuri. Eta azken abestira pasako gara. Hemen jartzen duen esaldia, da ispiluak islatzen duena. Ispiluak islatzen duena. Nondik harrapatu, zuei utziko dizuet. Zer ayudan? Trikitena. Bai. Morena,
ez da beti gauza egokia, bota behar duguna barrutik izpia. Izpia izaten da batzuetan motor, batzutan gara garden besteetan ausko. Tirikiten beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Tirikiten beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Ispilua austea da gauza gogorra, baina aurrean dugu gu jende jatorra. Jende jatorra askota ezin bota izena, ispilutxo hori politena. Tirikiten beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Tirikiten beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Ispilutxo eguneroko gia, bakoitzak egin behar du bere historia. Eta histori hortan bere alegina, lehen zen maikokin eta orain maikokina. Tirikiten beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Tirikiten beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Ispilurik gabe hau ez da trantzean, hemen helburua baitzen disfrutatzea. Horrezegatik etorri da kantaria, ta zuekin alfombra hau da egalaria. Tirikiten beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Tirikiten beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Alfombra egalaria hoxe da mundiala, toki honek dirudi gure txeko sala. Horrezegatik daude denak adi-adi, segizaten musika taldeen itzazarri. Tirikiten beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Tirikiten beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Utzi behar diogu emateari lata, gaur igandea baita ez da larun bata. Baina hori ez denez guretzako kulpa, segi bizitzen marruka eta ez marruka. Tirikiten beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Tirikiten beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Ontza bat txokolate ona da goizetan, baina marruma hobea igande arratsaldetan. Ontza beti izaten da gehobeto zeko, baina txokolate onena da erretxeko. Tirikiten beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Tirikiten beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Etxe garetik bera joatean kotxean, Donosti egongo da gure bihotzean. Zeren ikusi dugu lehen itxasoa, eta toki bat dela benetan gozoa. Tirikiten beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Tirikiten beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena.
kulturala.